Gatoz ekipo guztia, egigoikoan hasiko dugu, gaurko bigarren zatia. Irurakota ailegau gara, ia betiko neurrira, ta pentsatzen dut urtero legez, siestan egongo dira. Urren urtean gurekin egin behar duzu bizita, makila bana eskuan hartu eta txapela jantzita. Eskinan oso elegante dago, ikusten zaitu urtiek pasau, ta gero ta gaztiago. Askorik ezin dizugu eskatu, lan begiten duzu eta zure presenti pixkatzaioa eta 3-4 gaietan. Berba bat esan ta gero einez, txikinek egin dozku sarri, igez txuleti agindu eusten tondin ez dozterarri. Mari Carmenek ta Javierrek aurrin zabaldu taberna, beko taldekuk jodiduko di, arek hartuko da bepena. Hola, buenas tardes a ti, eres una mujer fina, ya sabes que yo te echo un verso todos los años, Josefina. Este idioma no sabemos bien, tenemos muchos dilemas. En euskera vale un par de euros, en castellano vale más. Eskiaretan hor ikusten dut, hor erdi marruka ester, zu ikustea placer bat data, agertzearen mila esker. Julenek begi zorrotzak ditu, arranoaren planean, irribarrea atera zaio, esterra gertu danean. Etxe honetan ez dira izango, afiziorik gabiak, sarri-sarritan ikusi dira, kasari pelotaria. Erdi famili garagu eta zuk ondo kantatu honei. Tomas Arantza, Arantza Tomas, gorantziak seme alabe. Bera grabatzen eta atean, Arantza ere hor dago. Izen Arantza daukazu baina, zuk larrosatik gehiago. 80 urte burua ona, baina tirritarran hanka,
Guko gehi urte hankak soberan, ta burua apur bat falta. Eta Juan Josek beti euki dau, buru bizkor da zorrotza. Kopla ederrak botako zitxun, Jaikuk lagai zen balotza. Gaitxan itxura dauke, Imanole gori dino, esaten dabe, Sabino el chico fino. Bamba eskean aterikate, Alonso jura maraitu, Zerri guztia, maraitu asmo, Soitu pandero da kantu. Eta korrika horretorri da barrezka, ondo esaten egon gara eta Isabele zaitezkezka. Ta honi ale txisek ipintzen dotza bixotza estun, baina bada espada oin behorrek balotxue dauke eskun. Atletik ondo ibili eskero, aupa gora eta amen, baina galduta jakin nahi neuke, ia funtzionatzen gabe. Pregunta hori nik baino beto erantzun gotzu arantzak, etxa etorri txekulaz terraztuko jakosari emaitzak. Juanek edo zer egin behar bada, deberari bakin itxi. Juanek beritxu apur bat badau, gozonek bestauk egitxi. Aspaldi baten, eskondu zidan betiko, eta dotore bizi dira hemen, Marikontzita Angelito. Ez gara kapaz partidutxo bat zeo zelan irabazteko, ta diru bila gabiz kantari arbitroa sobornatzeko. Euskal Herriko emakumeen kontua mitikoa, da hortu lautzar lantzen da bena, betiraiko ikikoa. Esan konsulta, Imanol gelditu papo, goba ederra, atera dabe, amama ala dalako. Sarri eginda behaipat mutilek, gabazamez eta edarrak, baina entera urduko janire eruban ondarutarra. Baina lesea santa eskean, dauguretzako izteko, janire dugu gure koruko damazte negron parteko. Behan egon da eskilarak igondo guz paso a paso, etxea bueltau eta koplatu behar dugu oin olazo. Hainbat urtetan udalean da, lanerako ordua eten da, darrezkero dudan nagoni, ura potablea etela. Ubi
Fusilatzeko sasoia ere iritsi Jakon Ramoni, baina hilarte errespetua beti izangotzat honi. Eta nahiara hainbat urtean Santa Eskiai jarraitzen, kopla bategaz ezin dirata honen mesedik eskertzen. Sasoi batean bera bakarra eta onena, ta pupiloak belortu dozkuz, gaur egun dago dozena. Guapa Pedro Marita, ez da bere embarazu. Pareja holan ikusi eskero, suerte darra daukazu. Xavier be Alemanira, unsan pareja lagata, eta entzun dut omen daukala Gasteizko hotzaren falta. Bitxori ikusten zaitut, oraindino bezazoiko, hamalauko plabota eta ere elitzake izango nahiko. Gaur hotza dago eta bentana, zabalik orla ordia, eskerrik asko bitxori zuri, eskertzen da presentzia. Ta uritzede hortxe dago epeletan. Bueno, epeletan. Trikitizia ondo jotzen dago honek, etxeko zapatiletan. Lapurritxura daukagulaguk, ta bota duzu hor dago. Guardia Zibil biatean daude, lapur bilurrik ez dago. Oso guapa ikusten zaitut, gaurkuan be Mari Carmen, epelepelik etorri zara, zapatilla guztizamen. Guardia Zibilak atera duta, kamara de seguridad. Hoixe unena ailegau gara, ta kantatu lotza barik, hemen kantatu leiketelako, permisoik eskatu barik. Gaztie arro etorri jaku, tiotiak talen guzu, permiso barik kantau zeikela, hori zeuk bentzetan dozu. Santa Eskean urtero legez, geu bat dozetxe pintxora, hau nibeleko etxie data, nibelin kantau biko da. Inazio eta Crispin bikote, artista eta abila, ETB gaudientzia laster, igongo daue 1.000. Ikea eta honen nibela, bien biztan dago, hortik atara kontuak jose, zeintzuk diran merkeago. ETB-koak ekarri eta preparauen makilaua, eta ni gaur ase probatzeko urtute garri dut haua. Eitu balkoian zelako andra,
dotorea egon dena. Tia Lolita da berritxuko, amumarik gaztena. Lenguzina be agertu jaku, izen ez dugu Jolanda. Andra eginda bueltatu jaku, joan zanean oilanda. Altxunean be pasatu gara, ta ez dugu ikusi Josebarik, eta aurrera tiratu dugu kantatu be egin barik. Beste batek be pasatzen eidau, hauek zaintzen egundana. Gemelitak entzun orduko agertu da guardiana. Barrezka etorri baina arpeixe, jarri baietz horrek ilun. Zeleta zarrak apurtuteko bere makilik usitxeko. Fernanda nausi eta zazpi alaba, nausi emakumea. Baina hau zer da Gaspar Enea edota Gaspar Emea. Egi txiki bat esan behar dotzut, une honetan Fernanda. Zuk maitasuna zabaltzen dozu eta enago eranda.